Nolabait, lehenik eta behin uste dugu egin behar dela argazki orokor bat, eta zehaztu zein den gaur egun eskaintzen zaigun argazkia, ez? Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako gazteei erreparatzen balin badiegu. Eta zentzu hortan ikuste dugu nolabait badagola titular nagusi bat, eta dela 25 urtetik beherako emakume gipuzkoarrek dituztela arazo gehien etxe bizitza eskuratzeko, eta nolabait pertsonifikatzen dela, ez, ba, subjektu zaurgarri hori 25 urtetik beherako emakume gipuzkoarretan. Eta ez da kasualitatea, Gipuzkoa dalako segurenik lurralde garestienetariko bat etxe bizitzai dagokionen, baina era berean ere, ba, ez da kasualitatea soldata arrakala hori, emakume eta gizonen arteko soldata arrakala horrek, ba, izugarrizko eragina dauka lako. Eta 25 urtetan kokatzen da ere adina, kasu honetan arazoak izateko adin nagusienetariko bat, izan ere guk Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan 29,7 urtetan kokatzen da gaur egun emantzipazio adina. Eta adina bera bada drama bat, bada datu txar bat, 29,7 urterekin emantzipatzea bataz beste Araba, Bizkaia edo Gipuzkoako pertsona bat, eta batez ere arazoa da konparatzen balin badugu gazteek dituzten nahi eta beharrekin, ez? Adierazten delako, inkesta desberdinetan, 25 urterekin emantzipatzeko nahi bat existitzen dela gazteen partetik. Eta beste herrialde batzutara begira jartzen balin bagara, edo Europara begiratze balin badugu, ba, argi eta garbi ikusten dugu hemen, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, gazteak 4 urte beranduago emantzipatzen direla Europarrekin alderatuta, eta pixka bat begiratzen balin badugu ere, ba, ikusten dugu adibidez Norvegian 19 urterekin emantzipatzen direla bataz beste, edota Suedian 21 urterekin. Beraz, badaukagula nora begiratu, eta hemen gertatzen dela dena anomalia bat dela esan dezakegula, ez? Eta gainera, azken urte hauetan eta azken hamarkada honetan badago datu nahiko dramatiko bat, adina bera datu dramatikoa da, ez, emantzipaziorako bataz besteko adina, baina azken 10 urteetan 2011-tik 2021-era emantzipazio tasa 113 jetxi da, eta grafikoa ikusten balin badugu, Eustaten grafiko hoiek agertzen zaizkigulako, ba, beranzko joera dauka emantzipazio tasa horrek. Eta bueno, argazki honekin atera dezakegun titular nagusiena da, ba, titularretatik haratago eta datuetatik haratago badaudela bizipenak, gazteek bizi dituzten bizipen horiek, eta batez ere, bueno, ba, ez dela soilik ze adinekin emantzipatzen garen, baizik eta ze baldintzetan emantzipatzen garen. Eta emantzipazio horri ere erreparatu bartzaiola baldintzen ikuspegi batetik, ez? Horregatik guk uste dugu emantzipazio ereduaz jardun behar dugula oro har, eta EH Bilduk azken urte hauetan ariketa garrantzitsu bat egin du emantzipazioaren inguruan beste modu batera hitz egiteko, ez? Guk uste dugulako emantzipazioa ez dela gurasoen etxetik edo tutore legalen etxetik alde egite hutsa, emantzipazioa da nolabait, ba, bueno, independentzia ekonomiko, sozial eta zibil hori eskuratzea gazteek, pertsonek oro har, ez? Eta gure batez ere gure bizitzak autogo gobernatzeko gaitasun erreala izatea. Eta gaur hartzen ditugun erabaki horiek bihar iraungo dutenaren ziurtasun hori bermatzea pertsona orori. Beraz, uste dugu gaur egun hori dela nolabait oztopatua izaten dena, ez? Eta emantzipazio prozesuei erreparatzen balin badiegu eta bertan eragiten duten faktoreak aipagai balin baditugu, bueno, faktore desberdinek eta asko, faktore askok eragin egiten dute emantzipazio prozesu horretan, baino faktoretako bat bada soldatarena edo gazteek ba, dituzten lan prekarietate horrena, ez? Ze baldintzetan emantzipatzen dira soldatarekiko gazteak gaur egun? Ba, ikusten dugu alde batetik dauzkagula soldata oso baxuak gazteen eremuan, azken 10 urteetan, Urkulluren mandatu honetan, zehazki gazteen bataz besteko soldata 140 eurotan jetxi da. Eta beste alde batetik, ba, ikusten dugu nola prezio ikaragarri altuak ditugun edo nolako etxe bizitza eskuratu ahal izateko, ez? Eta badaude inkesta desberdinak esate dutenak gaur egun gazteek adierazten dutela datorren urtean emantzipatzeko dituzten arazo nagusienen artean, ba, prezioa dagoela, ez? Etxe bizitzaren prezioa identifikatzen dutela arazo bezala, zehazki gazten 183,3%-ak adierazten du hori.
Eta gero ikusten dugu ere, nola bai, azken bi urte hauetan adibidez, ba, nola aurreko urtean KPI-aren arabera alokairu pribatuak eguneratu zitzaizkigun, aurten ere 103an KPI-aren arabera eguneratu dira eta igo dira alokairu pribatuaren prezioak, baina ba, sindikatuek behin eta berriz adierazten duten bezala, langile askoren eta gazte askoren soldatak ez dira igotzen kontrara ordun. Hor badago nola bai, ikaragarrizko arrakala bat, ez? Eta hor, ba, bueno, datu desberdinak daude adierazten dutenak, ba, adibidez, 18-34 urte bitarteko gazteek beren soldataren 143%-a bideratu behar dutela merkatu pribatuan, alokairu merkatu pribatuan etxe bizitza bat alokatu ahal izateko. Eta 18-34 urte adin horretan, ba, gauza asko gertatzen dira, adin oso desberdinak daude eta dira, eta bueno, ba, uste dugu eraberan ere, ba, begiratzen balin baditugu beste adin tarte batzuk, 18-25 gauzak ere asko aldatzen direla zentzu horretan, ez? Eta hortaz haratago ere, ba, lan prekaritateak nola eragiten duen gazteen kasuan, ikusi behar dugu ere azken urte hauetan nola kronifikatu den prekarietatea bera, eta ba, lehen esaten genuela, ez, nolabait gaztea berdin prekario ekuazio hori egiten genuela, baina gaur egun aldagai gehiago sartu direla hor. Eta nolabait, ba, gaztetasuna ere, gaztetasuna iraungi egin daitekeela, baina kronifikazio hori, prekaritatearen kronifikazio horrek jarraitu egiten duela. Eta beraz, 30 urterekin uzten diogu gazte izateari, ba, modu legalean, baina hortik haratago ere, adinean gora eginagatik ere, ba, prekarietate hori existitzen dela. Eta beste faktore bati erreparatuta, ba, hitz egin behar dugu ere gurasoekiko menpekotasunaz, izan ere familiaren koltxoiaz gutxitan hitz egiten da instituzio publikoetan, baina bada faktore garrantzitsuenetariko bat, ez? Zeri esker emantzipatzen dira gaur egun gazteak edo zeren arabera emantzipatzen dira? Ba, familiaren gaitasun ekonomikoaren arabera kasu askotan, ez? Familiaren errentaren eta gaitasunaren arabera egikaritzen direlako emantzipazio prozesu horiek. Eta hemen dena etortzen zaizkigu burura adibideak, ba, ikasle garaitan ikasle pisua nola ordaindu zuten gure gurasoek, ba, aukera ekonomikorik etzegoelako, edo eta ez dakitzen lagun, amonaren etxea heredatu dutena, eta etxe horretan, ba, lortu du pixka bat prezioa jestea, eta orduan bertan bizi da, ez? Ba, horri esker emantzipatzen dira gaur egun gazteak, eta horrek esan nahi du, ba, nolabait jabetza erentzian etortzen dela, baina pobrezia ere erentzian datorrela, eta gaitasun ekonomikorik ez duten familien ba, semealaba horiek edo gazte horiek ere izugarrizko arazoak izaten dituztela, eta beraz desoreka sozial nabarmenak sortzen direla eremu honetan ere. Baina era berean ere nola gurasoekiko dependentzia bat ba, iraunarazten ari den gaur egun instituzio publikoetatik egiten diren politiketan ere, ba, azkenean gazte horiek ez dutelako inolako aukerarik gurasoekin hautsial izateko, ala behar balin badute edota gurasoen menpeko ez izateko, ez? Eta zer gertatzen da hor, ba, familia referenterik ez duten gazte horiekin, zer gertatzen da hor, gaitasun ekonomiko baxua duten familia horietan bizi diren gazteekin. Ba, horiek, seguruenik, emantzipatzeko izugarrizko arazoak izango dituzte eta traba nabarmenak, ez? Beraz, hor, sortzen diren desberdintasun sozialei ere erreparatu behartzaie. Eta gero pixka bat Iztarrek planteatzen zuen eremu hortatik non emantzipatzen gara, ez, lekuari erreparatu behartzaio faktoreen artean. Gure herri eta auzoetan emantzipatzeko arazoak ikaragarriak direlako, eta Donostia hortan adibide nagusienetariko bat da, gazten kanporaketa sistematiko bat bizi izan dugulako azkeneko hamarkadan hiri honetan, zehazki 3.365 gaztek alde egin behar izan dute Donostiatik inguruko herri batzuetara emantzipatu ahal izateko, eta horrek arazoak sortzen ditu, ez bakarrik Donostian gazteak kanporatuak izan direlako sistematikoki, ondoko inguruko herrietan ere bai, ba, ez delako normala azkunde poblazional hori ematea, edo eta bueno, ba, zerbitzuak ez daudelako prestatuta alako aldaketak emateko, ez? Eta hor, sortzen den ondorio nagusia da, ba, nolabait gure herri eta auzoetan errotuta bizitzeko daukagun eskubide hori modu sistematikoan urratzen ari dela, eta guk ulertzen dugula, guk herriari eskaintzen dioguna, edo guk herria egiten dugula, baina herriak gu ere egite gaituela, eta nolabait ingurune horretan errotzeko aukera eta eskubidea, ba, bermatu behar zaigula. Eta hor, begiratuko balin bagenitun, edo pixka eta aztertuko bagenuke zer eragiten duen hori, ba,
argi dago turistifikazioak ikaragarrizko eragina izan duela adibidez non eta Donostian, eta azken aste honetan atera den inkesta horrek abalatzen du turistifikazio eredu hau ez dela jasangarria, eta Donostiarretatik lauka adierazten dutela ba arazoak sortu dituela turismo eredu honek, eta bueno, badela arazo bat ere etxe bizitzaren arloan. Beraz, ondorio gixara esan dezakegu, gazteak emantzipatu egin daitezkela momentu batean, baina oso baldintza prekariotan emantzipatzen direla, eta batez ere, emantzipazio hori ez dela erreala, ez dutelako gaur hartze dituzten erabaki horiek iraunarazteko inolako berme juridiko, berme politiko errealik topatzen. Eta hau ez da kasualitatea, azken urte hauetan egin diren politikei erreparatu behar diegulako, baina batez ere erreparatu behar diegu egin ez diren politika hori. Izan ere, guk argi daukagu ez direla erroko aldaketak egin eta ez dela hori apustutzat hartu. Zehazki, ez da alokairu merkatu pribatua mugatzeko arau zehatzik ezarri Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, eta gazten soldata, gutxieneko soldata, modu duin batean handitzeko ez da inolako erabaki errealik hartu. Eta egin diren politikei erreparatzen bali emadiegu, eta zehazki Jaurlaritzak orain arte hartu dituen erabaki horietan fokoa jarriko bagenu, horri ikusten dugu prestazioan inguruko politika batean murgilduta egon dela Jaurlaritza, zehazki gaztelagun edo emantzipa bezalako laguntzak ezarri direla, alokairu merkatu pribatua, pribatuan alokatzen duen gazte horri diru bat ematez daio baldintza konkretu batzuetan, eta hor ikusten duguna da, diru hori zuzenean etxe jabengana doala, erroko aldaketarik ez duela suposatzen, eta gainera emantzipazio prozesu horrietan eragiten duten faktore horietan ez dela jarri fokoa, eta batez ere ez dela jarri atentzioa ondoren horiek eraldatu eta aldatu al izateko, ez? Eta hor, ikusten dugun nola azken urte hauetan eta askotan EH Bildutik ere errepikatzen dugun bezala, etxebizitza eskubidea negozio iturri bilakatzeko ahalegin bat egin dela instituzio publiko desberdinetatik, eta hor gazteak direla nolabait hori pairatu duten lehen sujetuak, baina nola horrek ikaragarrizko prekaritatea ekarri duen oro har emantzipatzeko edo nolako prozesuetan. Eta guk horren kontrara badugu proposamen eraldatzaile bat, baditugu proposamen ausartak eta ambiziotsuak, ze guk bai uste dugu emantzipazio erreala gauzatu eta bermatu behar dugula, eta herritar ororen emantzipazioan sinisten dugula, eta zentzu horretan egin behar dugula ibilbidea, ez? Eta batez ere esan bezala, gaur hartzen ditugun erabaki horiek bihar ere iraun dezaten, eta gaur gurasoen etxetik alde egiten duen gazte horrek ez dezala bihar alokairua igo dutelako alde egin behar bere etxe bizitza horretatik, ez? Eta gure proposamen programatikoan zehazki badago gazteak herri eta auzoetan errotzeko plan estrategikoa garatzeko helburua eta konpromisoa. Eta zergatik, gure iparra badelako nolabait herritar orok gure eskualdean bizitzeko aukera eta eskubidea izatea, gure soldataren 20%-a baino gehiago etxe bizitzara bideratu gabe. Eta zergatik gure eskualdeetan uste dugulako oso garrantzitsua dela gure herrietan eta auzoetan errotzeko aukera erreal hori izatea. Bestalde ezinezkoa delako herri bizigarriak izatea, ez? Eta proposamenak garatu ditugu zehazki bi lerrotan, alde batetik etxe bizitza eskuragarriak nahi ditugu denontzat, eta etxe bizitza eskubidea gauzatzeko apustu hori egingo dugu, eta hortarako prezioak jaitsi egin behar dira, alokairu merkatu pribatuko prezioak mugatu egin behar dira. Eta askotan interbentzioaz hitz egiten dugu, prezioiek interbenitzeaz, baina ez errez egitea ere bada interbenitzea ja gaur-gaurkoz, eta uste dugu mugatzean jarri behar dugu laguk fokoa ezinbestean. Eta beste alde batetik alokairuan jartzen dugu fokoa. Gaur egun ikusten delako edo badagoelako jabetzarako tendentzia gaur egunez historikoki gure herrian, baina ari da tendentzia berri bat sortzen ere alokairuaren aldekoa, eta gainera uste dugu alokairua ezin dela izan soilik gaztetan izaten duzun nolabait momentu konkretu batean egiten duzun autu bat, baizik eta etorkizunera begira ere gure bizitzak alokairuan egiteko aukera errealak izan behar ditugula bizialdi
guzti horretan. Eta hortarako bi aukera daude, esan bezala prezioak jestea eta beste alde batetik ezinbestean alokairu parke publiko eskuragarria handitzea, eta hortarako mekanismo eta metodo asko eta asko dauzkagu eskuartean. Beraz, konklusio bezala esan dezakegu, edo galdera bat egin daiteke ez, ea behar ditugun etxe bizitza politika espezifikoak gazteentzat. Eta guk uste dugu baietz, baina ulertuta beti ere gure bizialdiko momentu desberdinetan behar desberdinak sortzen direla. Eta behar horiei, behar desberdin horiei, horietan jarri behar dugula fokoa. Zesamezela gaztetasuna iraungi egiten da, 30 urtetik gora jada ez gara gazteak, baina zoritxarrez bizi prekarietate hori kronifikatzen ari da, eta orain arte planteatzen genituen politika espezifikoak gazteentzat, baina prekaritateak sektore eta adin gehiago hartzen dituen enean, edo zabaldu egin den enean, uste dugu politikak ere integralagoak izan behar direla eta belaunaldi artekoak izan behar direla ezinbestean gure bizitzako momentu bakoitzari modu duinean, modu eraginkorrean erantzun ahal izateko. Eta hortan aritu gara orain arte EH Bildun,